Bai. Arratsaldeon, da ongi etorri Elorrioko bigarren edizioko trikitrilari gaztien txapelketara. Txapelketa hau orain arte Zeanurin eta Zaldibarren izen da Bizkaia mailan. Ia lortzen dugun hirugarren erreze Elorrio itxetie. Gaur aurkeztuko diren bikotiek 8 egonda kanporaketa bat Ateneuen. Egon die 9 talde guztira. Orduen, taularatuko dira 6 talde. 9 talde horretatik 8 Gipuzkoatik etorri die. Da bat, Nafarroatik. Kontuan, eukibi dugu, trikitrizia oinarri garrantzitsu bat dela, eta gure jai, kalejira eta ospakizun guztietan dagoela. Orduen, ia bultzatzen duen, da Bizkaiko jentie mesedez ia animetan dan. Gaur lehian 6 bikote izango dira. Bikote bakoitzak hau joko dau. Trikitrizia, porrusalda eta pupurria. Epegai maikideak honako hauek baloratuko dituzte. Piezen zailtasuna, bat etortzea, kantua, dantzagarritasuna, eta epaimaia osatzen dute Edurne Iturbe, Oiane Irastorza eta Juan Luis Elorzak. Espero dugu giro honetan da ondo pasatzia danok oin taularatuko dien artista hauekin. Beraz, etorri daitela estenatokira, lehengo bikotea, Naiara Mantzisidor Barinagarrementeria, 15 urte, da Itxiarkua. Da Jugatz Oleaga Etxabe, 15 urte, da Izarnarkoa. Aizarna Zabal. Farkatu.